bihurtu da nire lanetan hitz jokoak eta edo neologismoak asmatzea, ez? Eta egia da, heziketa sistema da gaia, baina eskola jarri dut, eskola eta oskola bitz horiekin nolabait hitz jokoa egin ahal izateko, ezta? Bueno, esatea denik eta behin, frustrazioak zorra bazitako liburua dela, zen irakaslean ezen aldetik, egun ikusi behar dut, zer nolako ikasleak, ez nolako gazteak eta nerabeak ateratzen ditugun, eta ez dut bat ere gogoko. Eta komentatu zuen moduan, gero eta gehiago eskatzen da aldatu beharra, baina ezer gutxi aldatzen da. Bigozkik esan zuen bere momentu pedagogikoki ezer gutxi berritzen dugula. Eta berrikuntza oro, aipatu dugun bezala, gehiegi berizten baldin bada, orduan hori moztu egiten du sistemak. Eta gehiegi berizten ez dit horiek sistemak bereak egiten ditu. Neurri batean, behin esan da hitz jokoa dela, gero zorkotzegatik oskolaren hitz joko hori, baina bai esatea, eskola edo heziketa sistema ez dela gehiegi aldatu azkenengo mendeetan, eta hori zergatik ez da ez gaitasunagatik, baizik eta interes bat dagoelako horrek horrela jarri dezan, ezta? Eskola instituzioa da, instituzio esaten jarraitzen du, modernitatean bezala, eta herritu bat ere bada, zubi herritu bat. Bere helburua da, umeak ohituren errepikapenaren bidez heldu bilakatzea. Ze heldu mota bilakatu behar duen, hori sistemak esaten dugu, ezta? Bi zentzutan ekoizten da edo produzitzen da ale hori heziketa sisteman. Modu batean, ikuspegi hipernazionalista batetik, eta guk Euskal Herrian ondo dakigu hori ez dakagun heziketa sistema propioa, eta horrek zain du, estatu bakoitzak, neurri batean o bestean, txertatu egiten duela ume eta gazte bakoitzaren buruetan, nahi duela bintzat, iruditeri, egia jakin batzuk, balio batzuk, hori alde batetik, ez da? Eta bestetik, sistema hiperkapitalistan bizigaren neurrian, berea egin du eskola edo heziketa sistema ere, eta horren isla ikusten horren adibide izango lirateke adibidez, gaur egun kompetentziak edo gaitasunak, ez da? Horretan oso kritikoa naiz, esan behar daukat oso kritikoa naizela guztiekin, ez da? Irakasle, zuzendari, gerente, guraso, ume, denetzako daukate egur rapurtzu bat, eta horrek gero ekarriko dit, ez da? Baina, benetan pentsatzen dut, heziketa sistemaren kide guztiek beren ardura daukatela horretan, eta zer gutxi egiten dela. Gaitasunekin jarraituz, gaitasunak edo kompetentziak saltzen zezkigu gaur egun kriston irautze izango balira bezala, benetan Banku Mundialak eta oligarkia ekonomikoak prestatutako berrikuntza bat denean, bai? Zergatik, heziketa sistemak bermatu behar duelako ordenak behar bezala jarraituko duela. Hau da, heziketa sistemak bermatu behar du aterako dituela ale batzuk, zeintzuek, ez dute zalantzan jarriko ordena eta jarripena emango dioten. Beste modu baten esan da, zenolako helduak ikutsi behar ditugu. Hiritar, zintzo, demokratiko, abstraktu, orokor, mantxo, saldatzen ez direnak, eta jarri bidea ematen diotenak honi guztiari, ez da, despolitizatuak. Guztiz kontrako esan beharko lukenean. Hau da, heziketa sistemak prestatu beharko lituzke ume eta gazteak bizitzarako. Hau da, heldu bihurtu beharko lituzke eta autonomo eta askeak, ez da? Baina, ikusten dugun azken batean, askotan aipatu egin da azken urteetan, homeopatia pedagogikoa. Ez da nolabait berrikuntza horiek guztiek ez dutela benetan ez aldatzen, placebo hutsa direla. Nik baditute ezagunak, irakasle direnak, eta datorkion berrikuntza guztiari, txaroka eta gustora, eta gero ikusten dugu askotan modak direla, eta modak ez direnean negozioa ere badala, zen hor, argitaletxeek, testu liburuak dituzten argitaletxeek ere negozio txela daukate, edo, adibidez, gaur egun modan dago, ikastolen elkarteak sortutako eki materiala zeinek helburutzat dauka umeak zoriontsu izatea. Hau da, eduki gutxiago, memoriak ez du esatarako balio, ez dugu ezer memorizatu behar, eta orduan egin behar duguna da gaitasun horietan trebatu. Errealitatea zein da, mundu mailan
estatu askok utzi dutela ja gaitasunen historia hori aparkatuta. Eta beste askok asmo hori daukate. Guk berriz, ematen du gauza gehienetan bezala atzeratuta guazela, eta jarraitzen dugu iraultza gisa ikusten, jada beste leku askotan uko egin diotenean, ezta? Eta zergatik, nahastu egiten direlako gauza asko. Gauza bat da, lehenko klase aspergarri horiek magistralak non irakasleak txapa botatzen duen eta besteak adia diego bar duten, eta memorizatzearekin baino ez denez aurrera egiten, hori alatxatu dago, baina horrek ez du esan nahi bere muturrera pasatu behar dugunik. Eta hori da eoskolak adierazi nahi duena. Gaur egun, gehiagi aldatu ez badare, hau da, eskola guztiek jarraitzen badiote logika hiperkapitalista bati, langile mota jakin bateko izteko, egia da, hipermodernitatean oskola bihurtu dela, burbuia bat bihurtu dela. Hau da, Foucault ez den zuen moduan, ez, disiplinatzeari utzi diogu eta kontrolera pasatu gara. Oin ez ditugu disiplinatu behar, ez ditugu zigortu behar. Oin neurri zuzentzaileak, beste eufemismo bat erabiltzeko, ezta? Neurri zuzentzaileak jartzen dira. Zeratik, kontrolatu behar ditugulako umeak. Umeak bideratu behar ditugu, baina zigorrak jarri barik. Kontrara. Babestu behar ditugu, zoriontsu egin behar ditugu. Eta hor dago amarroetariko bat. Zeren, zoriontasuna esaten dutenean, plazerra eta gozamena aipatzen dute. Beste modu batean esan da, etxeko lanik ez, azterketarik ez, esfortzurik ez ikutu umeak tratutxarrik egon ez dadin, minduta senti ez dadin, erabat burbuia batean sartzen ditugu, eta gurasoek horretan kaltan egiten dute, zeren treno hori hartu dute, eta askotan eskatzen digute, badola mimatu behar ditugun, ez ditugu mindu behar, eta azkenan gainean ditugu irakasleok, zertarako, beren ordaintzen duten horrean, beraien ekimu horiek, beraien zoriontasuna eta gozamena zapuztu ez dezaten, eta akademikoki prestatuta egon daitezen. Errealitatea zein da, edukiari garrantziak edu zaiola, gero eta edukin gutxiago transmititzen da, memoria gero eta gutxiago lantzen da, horrek takarren guztiak ez, bat egun zientzilariek izan dutela memoria landu behar dela, oso garrantzitsua dela gure garapenerako, eta orduan bihurtu dela, gaur egun esaten dena ingelesez edutainment, education eta entertainmenten arteko lotura bat. Baina, gero eta esiketa gutxiago eta gero eta entretenimendu gehiago dago eskolatan. Berdin gertatzen adibidez teknologiarekin. Teknologia da batzuentzat eskola iraudiko duena, eskolan etorkizuna teknologia omen da, baina gaur egun ikusten dugu teknologia aparatuak eta gailuak sarrazten dituzte eskolatan inolako kriterio irizpiderik gabe, irakasleak prestatu gabe, eta askok pentsatzen dute marina pedagogoak dinon, ezta? Bakarrik ordenagailuna horrean jarritaia horregia miraria egiko duela. Eta marinak esaten du, asto bat jartzen baduzu ordenagailuna horrean, astoa etxaten jarretuko duela. Hau da, irizpidea eduki behar du edo gazte horrek. Beste modu batean esan da, behar du gidari bat, behar du laguntzaile bat, filtro eta nolabait marko kognitibo bat izan dezan, bilaketa arduratsua izan dadin. Chomskyk ere modu berdin esaten du, teknologia ez dela helburua, baizik eta bitarteko bat. Mailu baten antzekoa. Mailuak berdin balio du etxe bat eraikitzeko, zein etxea suntsitzeko. Beraz, teknologiek ere bitartekoak diren neurrian helburuaren arabera onuragarri edo kaltegarri irutuko zaizkigu, ezta? Are gehiago, PISA txostenak eta beste abarrek erakusten dute teknologietan oinarritutako heziketa duten estatu horiek ez dituztela emaitza hobeak izan, kontrara. Eta beste argigarria, adierazgarria den beste adibide bat daukagu Silicon Valley, non biltzen diren teknologiaren guru guztiak, ez da, eta kuriositatez beren seme-alabak matrikulatzen dituzte eskola analogikoetan. Hau da, teknologiarik gabe. Zer teknologia bizitzan dago eta teknologian trebatuta egongo dira, inolako zalantzarik gabe. Are gehiago guk informatika ematen dugu adibidez eta erabat antzua iruditzen zaigu, zeren irakasleak baino gehiago dakite ja ikasleek. Beraz, zertarako Word eta edo filmatika programatzen dakite batzuek, ez da gainerako zentzurik. Are gehiago, Silicon Valleyko guru hauek ez dutena da,
demostratuta omen dagoela, gara hori esatuko jateke beste eztabaida pedagogiko batean, baina demostratuta dagoela, eskola analogikoetan moda jarri da berriro, Waldorf, Montessori, eta besta nola, eskuak erabiltzerakoan, psikomotrizitatea lantzerakoan, garunan ere horrek eragina du, irudimena lantzen da, pasibotasunetik, ze teknologiak pasiboak dira, pantailen aurrean zaude eta zu pasiboa zara, analogikoetan aktibo bihurtzen dugu mea, erabat ezberdina da. Beraz, ezartzen dizkigute berrikuntza hauek guztiak miraria izango balira bezala, eta ez dira inolako miraria. Zer gertatzen da, irakasleek hau kritikatuko balute. Ze, klaro, esan dugu, oinarri hiperkapitalista, logika hiperkapitalista bati jarretzen dio heziketa sistema orokorrean, bai? Horrek esan du, gero eta gehiago burbuila horren ereduaren jarretuz, babesteko prozesu horretan eskolak bihurtu dira fabrika denda, gurasoak bezero eta irakasleak zerbitzari. Zerbitzari eta ez duguna esaten batzutan paiaso edo paiaso zentzu honean, entretenitzeko eta divertitzeko bitarteko hutsak bihurtzen gara. Horrek ezer ekarri du, irakasleen autoritatearen gutxi hori ez da. Finlandian berriz kontrakoa gertatzen da. Hemen, jada inok ez du nahi irakasle izan, ez bada aurretaren hezkuntzan horrek dakarren guztiarekin. Zeratik zen, lehen hezkuntzan irakasleak nahi beste berrikuntza eta aldaketa egin ditzake. Horrek ez duelako printzipioz teorian inolako arazorik ukiko. Baina bigarren hezkuntzak badu beste arazo bat. Estatu espainolak ezarrita kurrikulum luze bat daukagulako eta gero hautaproba bat zeinek markatuko duen ikasle horien etorkizuna zein izango den. Beraz, horrek bestelako frustrazio bat sortzen digu. Honek ez esan dut, autonomian trebatu behar baditugu benetan umetan erabeak, uki beharko genituzke baita ere irakasle autonomoak. Baina gaur egun ez da lapari gertatzen. Gaur egun oraindik ere bai magisteritzan eta bai master bigarren hezkuntzako irakaslea prestatzeko masterrean, seminaristak bezala, elizak seminaristak prestatzen zituen bezala, prestatzen ditu gaur egun ere askotan irakasle izan behar duten hori, ezta? Eta azkenan, kiribil batean galtzen gara. Azkenean, ikasleek ez dute autonomiarik, irakasleek ez dutelako inolako autonomiarik eta askatasunik, alase prestatuak izan direlako. Eta kiribil horretatik ateratzea erabat zaila da, ez bada irakasleak erabat irakasleen prestakuntza erabat aldatzen dela. Eta hor datu askotan polemikoa den baieztapen bat, nik bat egin dut horrekin. Eta da, guztiok ez dugula balio irakasle izateko. Eta nik odola ikustean konortea galtzen dudan bezala eta seko jausten naiz eta ez dut mediko izateko balio, argi dago batzuek tituloak ala bermatzen badu ere ez dutela gaitasun nahikoa eskola emateko eta denok sufritu dugulako baten bat. Ez irakasle bat behar bada autoritate izugarria, akademiko izugarria asko dakiena, baina transmititzen ez gaidana, edo ez dakik empatizatzen ez gaidana. Eskolak uki beharko luke ikuspegi ekonomizista gutxiago, zen gaur egun dugu denda bezala funtzionatzen dute, eta gerente eta zuzendari askok horretan oinarri hori dute, ezta? Lelo hori, bezeroak beti du arrazoia. Eta bezeroak beti du arrazoi horretan, eta umeen, gazten eta gurasoen babes horretan, ez dakate inolako arazorik irakasleen aurka egiteko askotan, ezta? Orduan, itzuriz esan behar nuen magisteritzarako eta irakasle prestakuntzarako filtro bat pasatu beharko litzatekela. Eta filtro hori ez da pasatu behar gaur egun magisteritzan egin duten bezala nota igotzearekin. Nota altua egitzeak ez du bermatzen irakasle honen izan behar duzurik. Beraz, nik uste beste karrera batzuetan aparteko froga bat gaitasunak neurtzeko arkitekturara nahi baduzu sartu, egiten duzute froga artistikoa eta marrasketa teknikoan eta gaitasunak dituzun, ezta? Zergatik ez da egiten alakorik magisteritzan? Zergatik hartzen ditugu nota duten guztiak? Claro, gero, datozenean praktikak egitera batzuk, zorionez konturatzen dira, ez dela beraiek pentsatzen zutena eta ez duten horretako balio, baina beste batzuk baliatuz beraien ikuspegi horren arabera bizitza hona dela, betiko topikoarekin ez da, irakasleak zenbat opor dituen eta bar. Baina irakaslearen funtzioa oso garrantzitsua da. Are gehiago, nik esan nuke inbertitu beharko genukela gaur egun dagoen ikuspegia. Eta da,
nik askotan entzun dut. Irakasleak berdin du, garrantzitsunak pedagogia da. Claro, pedagogia garrantzitsuna dela zaterakoan zaten ari dira, edozen pedagogia hildo esarri eta irakasleak horrein men egin berri dula. Nik kontrakoa esango nuke. Pedagogia gutxinekoa dela irakasleak benetan aparta bada. Irakasleak baldin baduka gaitasuna ume eta gaztei gazteengandik ateratzeko daukaten potentzial guztia, orduan pedagogia gutxienekoa da. Bai, open limite batzuen barruan, ez da? Denaz dugu onartzen, baina nik nolabait aldarrikatu nahi dut berriro Finlandian egin dutena. Bakigu Finlandia topiko bat bihurtu dela, eta askotan negozio ere hitzela bihurtu dela Finlandiakoa, ez da? Kibarekin eta ikusten ari gara. Baina Finlandiak oso argi zuen, heziketa sistema ez da alderdikerien eskuetan utzi behar. Hau da, nazio edo estatu arazoa da, eta guztien artean konpontu beharrekoa. Eta horretarako egin zuten lehenengo gauz esan zen, irakasleari bueltatu itzuli dagokion autoritate edo maila hori, ez da? Eta horretarako beraiek oso ondo ikusi zuten, horretzertan esan duenan aurkakoa, ez? Bertan ez diote uste edozini irakasle izaten, kontrakoa. Oberenak hautatzen dituzte. Eta oberenak hautatu izateko eta oberenek onartu dezaten lan hori zen, gero, azkenean ikusita zenolako soldatak dauden enpresa pribatuetan eta irakaskuntzan, logikoena da gaur egun ikuspegi ekonomizistan jende askok uko egitea bokazionala den horri eta mundu pribatura saltu egitea. Beraz, Finlandiak ikusi zuen lan baldintzak, irakasle lan baldintzak izugarri hobetura zirela eta soldatak igo eta beraiei nolabait lana erraztu. Honekin zer doan zer da azken batean. Gauza asko aldatu beharko genituzkela, baditugu inguruan herri batzuk horretan eretzatenak, eta hala ere ez diegu kasurik egiten. Zergatik? Labor belduz esan duenagatik, ez da? Sistemari interesatzen zaiolako langile jakin mota bat ekostea.